Bai, txorienen zaudete. Zer uste duzue? Zer, danak hor, Donostin da, Bilbon da, eleante eta jantzita eta gu ez? Gure, bai, gu ez, Santiago de Tomasetan ibili gara, eta orain, txorienen gaude. Jorgea ekarri dugu. Eleante. Bai, txapelak endu behitu, kontu da, hau da, nik etxean euken txapel bakarra. Estimo handia euken. Da arroputza, hau da bakarra, justo ni irabazle izan nintzenekua da, ez dakiz, kasualidadia. Amapiku txapeldekoaz. Baina etxean bakarra, hau da, estimatu da euken. Gero, bestiak aman etxean da dauz. Hau da, garrantzitza. Kasualidad ze irabaze zinun hemen? Ni beti korrika, kartetan da, zuk imaginatzen zu zigorriturri eta mus txapelketa batean. Ez, baina igual sukaldaritzako... Zuk imaginatzen zu sukaldaritza txapelketa batean zigorri irabazten. Bai. Ez, ni korrika, garri. Ez, hau zornotzan izan zen, Brineanek horre antolatzen zaben, da Aramoz mendilasterketa, nire etxien jolazten da, azkenean, ne patixuan, eta, bueno, estimuan daukat, eta eskontza, betu erropa honekin, amazortzi urte, nintziun, hau da, eleante, horrore eta mazaun Carlos usto ditzazela, iten die dantzataldei eta erropak, eta gaina, lehen antzina, basarrikarrak eleante juteko eskontzatara eta holan, ero kalea juteko holan juten ziren. Eta hausan, eta bindela amazortzi urte probatu gabe, eta hoindik sartzen naiz, orduan, hasi. Betaurrekuekin inbiote holan programia, igual botoi bate holan eskapatzen da ez? Bueno, motorra holan, gorritzen azte manaz da, arnazketia ja, falta ite jatelako. Esan diate, espada, txistorra gehiagik jateko, zein botoiak holan ino. Ondo zauz. Eskerrik asko. Berorri ere oso ondo dago. Bueno, ze prestatu behar du Santo Tomas egun honetan? Antzarra arrautza apurtuak, txistorraekin eta pipermorroekin. Nik, bueno, berez errezetan nahi nuen honekin, ostrukaren arrautzaekin. Baina, ostrukak ez dute egin nahi arrautzak. Egia da, oin eguan ez dute laiten hotzarekin da. Eta, bueno, antzarranak ekarri jot, nik uste dut, antzarranak eta tamainean... Bai, haundixa die, 100 gramoia, 150 da 200 gramo bitartean bakoitzak. Oioanako eta 15 gramo ero izaten da ez. Osa, irukoitza, laukoitza... Bai. Ixa... Bada, Horrek haundixa dia benetan. Orduan, nola egingo du? Lehenko pipermorroak labean erreko ditu. Horretako, labeko erretillo batean jarri, olio pixka eman, eta 200-220 gradutan, 15-20 minutuz labean erreko ditu. Atera, aluminio paperarekin estali, eta izerdia botatzeko. Azalak kendu, eta gero gorrituko ditu baratxuri batzuekin, emeki. Txistorra frigitu, patata frigitu batzuk egin, eta gero platerean jongo deia, oinarrian patata frigituak, gainean pipermorroa, arrautza, eta gero txistorra. Ez duzetan ordenak horrela izan behar. Hau da. Seguro se moru. Improvisatzen dana batera. Oinarrian patata jongo dira, bai, hori seguru. Eta gero ikusiko dugu nola jartzen dugu, o txistorra, o pipermorroeak, ero nahi duguna. Bai, nik uste arrautza jartzen diela goian, arrautze apurtuak itxeko, apurtu itxen da orduan, gorringuakin eta jateko. Bai. Egen nituen hemen, batzuk oso goxuak, Portugalen probatu den nituna, makaiagoakin. Baitu. Eta makaio hartzen dutean, egiten dute lehen golan gorritu kipula txiki-txikituarekin pixkat, eta hori ordenazan hori, patata, gero makaiagoa, eta gero arrautzak apurtuta, eta gainera, zerbitzatzen zizutenean, zure aurrian, txar-txar, dana mosten zizun, zerbitzaria. Bizio, bat. Bai, hori badauz taberna batzuk eta itxen daitzuzenak sartagin olako txikitsuak, eta aukitzen dago oinarri bezala, arrautzak eta patatak, horrek danak, eta gero, bakoitzak, adiez badau, nik probauta daukat, pistuakin eta bakaiagoakin. Orduan, ez dira apurtutak, baina, bueno, holan ataratzen gatu, zuk apurtu zeike, maira altzen gatzunean. Esan, nik uste dut danak osoa direla. Bai. Eta azkenean, arrautza frigitua zein gustatzen. Horre hongo da bestaldean, bai, bateon bat arrautza frigitua ez zaiola gustatzen. Baina nik uste dut arrautza frigitua mundu guztiari gustatzen zaiola. Esan otzune, nire mutilei denizei esakola gustatzen patata tortilla, eta normalian, igual etxean itxendogunean, arrautza frigituak patatakin, gustatako banatuta jatia, ze patata gustatako, arrautza gustatako, baina dana batera jaten dauenean, nasketia ez. Gogoratza dutza patata tortilla idaia, ez jako gustatzen. Beraz hor daukoska. Ze zaila da. Bai. Ni naiz goratzen oso ondo, baina, bueno, txikitan uste dut arrautzetaz bakarrik elikatzen itzela, arrautza frigituak. Ze egozia gaina goratzen naiz, ez hitzaizkiala gustatzen. Ez? Ni arrautza eske gustatu bitxenga tortillan, gustatu bitxenga frigituak, egozixak, holan galdarrestatuak bienak. Baita. Gure etxean oin, daukanetik hori temperatura basuan itxekoa, egia esan horri bizio hartu diogu, eta
eta guztua jate ditu golan, ze gaina edo zegin. Onjo batzu dela, arrautza gainean. Patata, arrautza gainean. Txipiroi batzu, arrautza gainean. Arrautza danakin. Eta arrautza janin behar direla, ze gero, egon zen temporada bat, demoraldi bat nola, arrautza pixkat, egurra eman zieten. Bai, publizitate txarra zaukan, ze bai, kolesterolantzako txarra zan, da bakarrik jan bizinun, ba, igual, hastian 2 edo 3, ez? Baina, bueno, nik ezagutzen jendeak isa egunero jate ditxudanak, ni talde horretan nau. Nik egunero ez, baina igual isa egunero jaten dut arrautza. Bai, forma baten edo bestien. Bai, gaur egun, esan dute, astean, 3 egunetan 2 arrautza jateko, lasai asko jandea. Ezin da, ez dala zetan jamber. Ez da, osasunez, segun nola zauden, baina pixkat mugitzen bazara eta hori, osasuntxoa direla. Ez kenean proteina da, ez? Proteina iturri bada. Bai, gorringoa badauka, koipea dauzka, baina, gauza, onak be bai, ordan ez dala, nik ez dakit. Arrautzak, jan. Nik entzun dutena, gorringoaen inguruan, ez dakit egisa da, izaten bada, laranja kolore bizia aukitzen badau, horrek nahi dago esan, oiuek jaten dagoela belar fresko asko, da diela, naturalauak edo, ez dakit, ospia dan bakarrik, edo egisetan pasatzen dan, ze aragixakin, okelakin pasau zan. Nik ikusi nagoen erreportai bat, nun jendiak nahi xau dau, hoi asko papar bat ikusten duzu arategixan. Da bat dau txuri-txurixa, da bestia dau hori-horixa da zu. Horixa aukeratzen duzu, ze azkenian behibiztan erakargarri xaua da. Baina ez dauzetan izan bihar onaua. Ze askotan jartzen dut kolorantia, erakargarri xaua izeteko da zuk hori erosteko, eta ez da beti izeten onaua dalako. Da, arrautzekin nik pentsatzen dut, igual berdina pasauko dela, ez? Edo ez? Hor, ekologikoak jarten baduzu, eroituta horiskauak normalean beste baino, gu basarrikoak gureak jaten duz. Amantala jarri barnean, zaitxo kontu batu naz, neukan hor pres eta ez du zikindu inoiz hau, Nik eske baukat mantala. Zu bai, baina nik. Eta, amantala, honeina baizu kolore da, txuria. Ze hori, lixibakin gero garbitzeko ez dago problemai. Hori da. Gero txistorriakin zikindu bioten ez? Legunean astu, oin lixiba ipatu dugula. Olagarroa intzen unean patu astu zitzaigun, eta nik hori zaizuek inoiz entzun duzuen. Galizian, egon da, kriston arazua, ze jendea egon da lixibarekin olagarroak harrapatzen. Antza, errexea, omen da horrekin hartzea, eta gero, saltzea, merkea saltzen omen dituztela, eta hori. Bai, ze itxasuan egoten dira holan erroketan eta olako zuluak, hor saltzen dagoen lixiba, eta orduan olagarrua itxo itxen da eta hortik ataratzen da. Baina hori kaltegarria da, itxasuantzako, zuen osasunaratzako, azkenean olagarro hori jaten zabizi eta olagarruan bizitzarako, bai. Baina, askoz be geixau atarazeike merkiagoa da, eta jatetxe askotan proba inja, eta holan ataratzen da. Beraz, txistorrakin hori ez da pasatzen, txistorra ez da lixibakin ataratzen, beraz, jan txistorra. Santo Tomasetan, gainera? Eta gaur egon gainera, taloakin eta lehen aukera, 3 aukera goten zen, gazta, txistorra eta irugiarra, on ja, egoten dira, danek gaina, odolostia, makaiagoakin eta, ez baina, barazki jalentzako aukera eman dute, eta hori ondo da. Bai, Santo Tomasetan, Donostin oso ezaguna da. Nire julenek esan zuztan, joan zen urtean, basaluako hilara bat, eta Santo Tomasetako txistorra veganuan hilara oso luzia da, berak ordu erdin zauela hilaria itxoiten da, antza ona omen zauen. Nik ez dut probau, baina egon nintzen, ez da gino izan zen, apirilen edo, Seid Fest beken izan zen, festival bat, musika festival bat, euskal musika festival bat, eta hori izan nintzen da, hor bebai basauen postu bat, nun ataratzen zauen, olako hot dogak. Baina, saltxitxa veganuekin da jende, pila bat izan handik. Beraz, politxa da, aukerak izatea, danondako. Gu izan gara duela gutxi lasterketa batean, eta harrituta geratu nintzen, mendiko lasterketa batean, eta noagunetan, habituaiamentu esaten dana, aukera zegoen veganoentzako, barazki jalientzako. Zauetan egoten dira normalean, fruta, frutu lehorrak, barritak eta hola, eta ero sandwichak egoten dira beti. Eta sandwichak normalean izaten dira beti gazta eta urdai azpikuanak. Aukera veganoa bat zegoen sandwichetan, eta lasterketa bukaeran, korrikalari guztientzako paella zegoen. Abitu. Paella zegoen oiaskoana eta untxiarena, betikoa, eta gero, barazki jalentzako aukera bezo. Hor buruekin, eta hori januen, da zora gara eta zanuen. Gu, gaina dana jaten duen antzako, txoiua. Bai. Da, zesan minotzen arrautzena. Zuek antzarren arrautzak eta nun eroste ditzuzu? Nik internetetik, egia esan, badakit lagun batek badauzka antzarrak, eta berai eskatu izan diot, baina justu antzarrak kenduta dauzka, eta
ez zeukan arrautzarik, eta behar nuen, egin nuen errezeta pentsatzen, berari galdetu baino lehen, arrautza dituzu? Aste honetan egin neik errezeta utxorien, pentsatu nuen, lehengo, kontatzen nuen izango nituena, eta gero egia da, badago internetetik eskatzea, eta hurrengo egunerako ekartzen dizkizute, freskoak aztegi badago, eta gero daukatena da, iraungitze data luzea, honek jabete eta pikuko ero gehiago bai, beraz, erosi zeike ontxe. Olentzerotarako eskatzeko jabe, denborakin zauze, eta bai. Eta bere, ostrukarena, ostrukak ez daude, baina justo behiratu nuen, eta hauen web horrian ostrukaren arrautzak ere erosteko aukera bat zegoen. Bez, tamaino izango da, irukoitza da, honek mereziko dau, nire ustez merezi izango dau, frigitxu moruan hartzia. Azkenian tortillan, berdin dagolako bat, edo oiaskuan lau jatie. Txorienen egin duen ostrukarena behin, bat, eta egin un pizza bat izango asango duen. Artu behin, paellera handi bat, eta garo, da zuringua. Olako gorringua, eta gorringua ezin diazu olioa bota gainetik. Karo. Imer duzuna, beste sartakin batean olioa berotu, eta ia zuringua daukasunen da gainetik bota. Eta gero jarra genien, hilara bat txistorra, perretxikuak, urdai azpikoa. Gero, ze janeon, hola, baina pizza bat izango esan moduan apainduta, hilaraka, eta gau, erdian gorringo guzti hori, eta eroatzen zen txistorra pixo bat, eta zuek hori jarri txorinen aieran bebai, da ostrukan arrautza aurkitzen bozue, behitu, ingozue nola kosina hauetxien. 24 arrautzan, oiuan 24 izango ziren ostrukan arrautza bat erostu. Hasta kerio. Bai. Bakitzu arrasaten, esan. Patatak oliotan, da ni baratxuria tal bat beti botatzen diet, ero bi. Horrek hori bi puntu. Sapori emateko. Bakitzu, arrasaten tabernetan, Santamasetan, guk Santamasak esaten dugu Santo Tomas Biharrian, eta Santamasetan txistorria doainik ematen dela. Nizke, Bilbora joan nintzenien, lehengo aldiz han ospatzera, Santamasak, Santo Tomasak, ospatzen dira Euskarra izan zer, Zaldibarren, Lekeitixon, Bilbon, Donostin, Arrasaten, nik Arrasatekoak bakarrik ezagutza ditut, eta Bilbokuak, baina, ospe asko bai dauki Donostikuek eta ez. Baina bertan, behintzat Bilbon, nik joan nintzenean, han txistora ordain inbizinion tabernatan. Eta arrasaten doaini da? Arrasaten doaini da, eski arrasateko Santo Tomasak... Zagit hori esan behar zen duen hemen, ez? Ez etorri, Gentia, holako kontuekin, joan juten da. Ez etorri arrastera. Etorri da tabernetan gaztau, baina, baina ez jan gure txistorria. Eta orduan, han joeten zare tabernetara, da eskatzen zuzue traguak, eta aurkitzu biozu barran, bakitzu leku ona. Zein da ona? Leku ona, txistorra ataratzen dauen lekua, karo, jentez gainezka egoten da ez, orduan, zu, kanpuen baseuz poteuan da lagunekin berroetan, etzare hartzen, han txistorria ataratzen dagoela. Orduan, aurkitzu biozu leku bat, ona, estrategikoa. Da orduan, hor ataratzen dago da, ataratzen dan bakoitzen, txak, pintxotxo bat. Hori da, eskontzatan da moduan, ez dakitzu, kamareruek da egoten di, holako, erretiluekin, ez? Mokadutxuak eta jendiai emoten. Eta aurketxu bezu, leku ona. Eta zu tabernatea sartzen zanean ez, badakizu nor dan arrasatekoa eta nor ez dan arrasateko ez esatez. Hori ez dauleko estrategia, hori kanpotarra da. Kanpotarra da edo, eskako axola edo igual bixamuniakin da, ze hogeita batean gu ataraten gara gabez, da gero hogeita bixan baina ferixian. Ni bizina izan itzen, esaten herria, baina hemen herri batean, denboralditxo bat, eta han joan jakiten zen duen norre zan bertakoa, ze tabernatera sartu eta eskatzen zuenean, kaina bat. Bezera eskatzat. Danagolan pitzen zioten, hau kanpokoa da. Ze han zuritu hasien holan, eta kaina zen pixka bat gehiago, baina presioa, hango zuritu hasien, beste edo zinerretan kaina, orduan, norbaitek kaina eskatzen bat zuen, hau ez da mengua. Ez zauen merezi ez, desberdintxasunagatik. Nik esan bitu, Santo Tomasak eta Bilbokoak, ni Bilbokoak ezautu nituen lehenengo, baina ezautu nituen ja neraben nintzenean, eta egia esan guizu, ja kotxean eukanean. Ze guk, egia esan, gure Anduran galdean beti bakarrik izan dira, hartu eta otzailean San Blasak, eta San Blasetatik ez ginen niolan azoka eta pixkat girua eta parranda eta San Blasakin izan da. Eta gero, egia da, karneta atara gendunean, eta zeginean pixka mugitzen da hori, Bilbokoak eta gure anaiei eta anai zaharragoa ditugu nahi, entzuten genien, Bilbora juten zirela trenean, eta horrezatu genituen Bilbokoak.
baina bestela ezerrez, eta Donostikoak, nik, zur bezala, ni Donostikoak enekin ez da egiten zienik hemen, hone ingurura etorri nintzen. Datorren urtean jai ematen bosku etxorienen, etorri arrasatekora, gombidatzen zuet danoi, txistorria jatera, zenik ez duten ez ordain juer, gombidatzen zuet, eta nik ordainiko zuet zurito bat, edo bi, edo hiru. Eta etorri zaitxezu, sagardoa atarabida Santo Tomas egunean, hori da tradizionala. Eta etorri ze ambiente oso politxa dau, eta oso herriko janik, lana dala eta ez dala, Bilbon izanaz urte baten edo bitan. Eta hor azkenian da, hor, Arenal inguruan, Arenal parkian inguruan, txosna pila bat, da, jendia edaten, baina galtzen da pura tradizioa. Eta arrazaten bazkenien dauz postu pila bat, dau merkatua, dauz aberiak, dau, ez dakit, dau oso giro politxa, dauz talua, dau, ez dakit, nire pentsatak. Patri, gaina, denbora da, bi ardeia, Santa Masak. Santa Masak arrastan 25. Urrengo egunean izaten dira, orduan, biharko planik ez daukazuenentzako, eta aukera daukazuen, autobusian ero gerturatu, planik ez dago, baina, eta, esan dako, arrasaten giro polita, eta beste aukera bat. Gente jatorra. Beti. Piperrei, 5 minututara, buelta eman, bestaldetik erretzeko. Etxian sua baldin baukazu, sua gaza, Einaldana, piperra nola erretzen diren hobekien, hartu sua jarri, piperra gainean jarri, buelta, jatetxetan nola egiten du, buelta, eta azala ondo erretzea, eta ero garrantzitsua, aluminio paperarekin ero bildu, ero lako plastikozkonek izten diren potza bietako batean sartu, eta horrekin behar du izerdia bota behar du. Izerdiarekin azala askatu izango dio ondo, azala kenduko dio ondo, eta ero ingo duna, hori, hemen dauzka, baratxuria talpare bat, eta hauekin suestituko du hemen goxo, eta hori izango da, gaur egizan, gorko errez eta, errez, azkenean, estutu egiten duen esonek, ezin du gehi pentsatu. Oxigenoa ez da ondo entzen bueltzen burura, eta orduan, espada, errez eta errezak. Santo Tomasen jatorrixa, dator 1350 Ze, garaia haratan, baserritarrak etzien jabe euren lurrena, eta errentia pagau bizabien. Orduan, errentia pagetako, joeten zien irixetara, eta irixetara jaizten ziren bakoitzian, azkenian saltzen zauien baserrixan etzaukien gauzak, erosi itxen zabien baserrixan etzaukien gauzak, eta gero saldu itxen zabien baserriko gauzak. Orduan, hor hasi ziren olako merkauak eta itxen irixetan. Hor datore, Santa Masetako jatorrixa eta, horrezkero lan ospatzen dugu bai. Hori izan zen, tradizioa. Bai. Da gaur egun mantentzen da merkatuana, eta bai aberiena, eta dana gero ja, girera gauten da. Jende asko, gero, aprotxatzen dut, eta gaur egun euskaldunok olako tradizioak eta parrandakin lotzen ditugula, eta edozen aitzaki ona da, lagun artean batu, eta zerbait hartu, eta zerbait jateko, eta gainera, aukera baldin bakozu, hori bai, postuetatik eta jote masarete erosi. Ikusi bakarrik, hori, Gernikoako urriko azkenengo astelenean batek esaten zian, jende asko bai, baina erosi zen batek, guk hemen, goizeko bostetan jaiki, bezperan dana prestatuta utzi, goizeko bostetan jaiki, Juanara postua prestatu, kriston lanak atera, eta gero, erdiakin etxera bueltatzeko, horre pixkat, militantzia, solidarioak izan behar gara, gure baserritarrekin, eta gure nekaseariekin, eta, erosi zerbait. Eta nik uste, aukera politxa dela gainera, ze batzuk egoten dien nagi, eta 24ko igual lagun eskutu edo itxen badabe, ez daue euren oparixak erosten, beraz, azken orduko oparixak erosteko bai, aproposa, ez? Olako inzeike olako otzara bat euskal produktuekin, edo inzeike bai, artisauak dien oparixak erosi. Zuenien egiten duzuna? Guk itxen dugu lagun eskutua bai, itxen dugu. Guri aurten olentzeru hori tokatu zaio berriro. Ze suertea, ze kasualidadea berriro olentzeru hori tokatu zaio lagun eskutua. Etxeko opari guztia berakin behar ditu. Bai. Egiten dugu etxean, eta bai, olentzeru tokatzen zeo. Olentzeru honena bai. Olentzeru eskutitza bakitzu, azkenengo momentuan bidali da. Eta umeak txintxoak izan, ze badakit hor bestaldean batzuk zaudetela. Ze bestela olentzeru danek ikusten da. Txarto portatzen basarie, ikatza, da ondo portatzen basarie, opari politxak. Ekarrikotzu olentzerok. Eta gurasoak egoten dio, laguntzeko olentzeru beti prest. Esan dakoa, uz dezagun labekoa beste 5-10 minutu, buelta eman dio, beste 5-10 minutu erretzen bestaldetik, eta esan dakoa, gero atera 5 minutu aluminio paperarekin bilduta,
patatak ordurako, ja, hemen, lehenengonik patatak etxean ite ditu, beti, temperatura basuan pixkat, barrutik egosten juteko, eta gero bukaeran gorritu on bat emango diogu, eta txistorra sartai batean, hartu 3-4 buelta, eta listo. Bueno, pauso bagoaz. Patatak egosita, erdi egosita daude. Bakarri falta da gero olio berotan gorritu bat ematea. Eta gatz apurtxo bat botatzea, ze joanaz ni bat lapurtzera, eta... Ibildi, eunai. Hemen, izerditan gure piperrak erreta. Eta oinengo duena, txistorra moztu, sartagien bat jarri dut hemen, olioa agian ez dio botako, tanta bat bakarri botako diot, eta, bueno, emozionatu indai. Nik uste dut honek erdian, segero mokadukoak izan behar da, ez? Horre... bueno, sardezkakin hartzeko da... Vale. Haundixago behin zeike, bueno. Bai. Jango itxu. Bai, seguro jango itxula. Horren dudaik ez dauka. Haue, frigitzen jungo naiz, eta eroingo duguna da, zuritzen jungo gara gure pipermorroeak, gero frigitu gero ingo itxuta bebetxu. Hauek azkenengo momentuan. Osondo. Bagitzu, Santa Masetan badau beste tradizio bat arrasaten, eta da txerrixen sosketia. Da orduan, herriko plazan jartzen da txarri bat, holan haundixa, eta, lehen, igual asmatu bizinion zeba pixatzen zauen, baina gaur egun saltzen daue olako sosketarako papertxo batzuk, eta orduan, zuk erosten duzu, da txarrixa tokatan behatzu, arategiren batera eraman, da txerrixa jango zu, neguen, da hori itxen da. Gero txarrixei gainera jartzen gako danak izenak, erreten dago. Bakitzu arrazen hitz egiten dugula Ixakin. Bat, 2, 4, 5, 6. Ez, holan. Eta orduan, txerrixan izenak bebai, beti izaten die Ixakin. Xeberio? Ez, beti neska izenak egiten da. Engraxi, Poxola, Ximona. Izen politxak ez da. Bai. Nik alabai jarriko natzan. Ximona Ugalde Biteli. Bai, ez da. Erreten dago, ez da. Zu jarraitu izaiken, nik holan irriparren got. Frikitzu izule lengo txistorria da hori ostetan bitartean. Gero, guzu pasatzen, txistorra gero ostengo diatela. Eta txistorra behar da, azkenengo momentuan eikia. Eta hauek, oin, jumar dira, zuestitzen hemen... Zuestitzen zure eskutan dauz. Nire eskua dauz zuestitzen, oin. Egizan, txerri hanka erre usaila hemen dago oin bertan. Eta, hau, moztu inbar da, eta baratxuri atal batzuekin erregozin behar dira gure piperrakor. Orduan, ordenagatik, hau beharko luke lehengo izatea. Itxoingo apurtxo bat. Zuk segi, ni aguanta. Zukaldariok, bakizut dana, eskara erratzen inoiz. Horrez da golako... Magmasko... Bai, esaten da, zukaldariak ez dira erratzen inoiz. Ez dira erratzen inoiz. Erretzen die, baina oitxuta dauz, eta, ja... Piskat, egia esan eskuak egin dauzkagu. Bai, oiasko paparrai sardaginean buelta eman da eskuekin. Eskuekin ez. Atzamarrekin, bai. Baina egia esan, nik oin kaiu ez dauka lehen beste, lehen gehiago neukan. Baina azkenean, gauza beroak harrapatzera oitxuta gaude, eta nahi gabe, egin iten da horre kaiu piskat, ez? Bai. Baina, erre iten gara. Agian, badaukagu puntua horri eustekoa jente normala, beste baino, alto sukaldean aritzen ez diena baino, baina erretzen gara. Ez dut inoiz itzen, fundizio batean lan iten duenakin, horrek ez dakira zenbateko aguanti izan guten, baina... Eskuan horrek ez dut uste. Ez da, horrek hori ez da datzen, ez? Ez dut uste, ez da egit. Agian. Eta, hori guztetan gatzu arrasteko txarrixen izenak? Politxa di, originala di, Bai. Katxalin jarri alzan? Ez, Ixakin. Baina, te ixa da? Katalintxo. Katxalin badauka, ez? Ez, hori bitekin idazten da, ez? Bai. Gaina ez da teekiz da bakarrik Ixakin. Baina izen gabe geratu, errepikatu aldi. Xigor igual aurten, egun gara bixak. Xigortxu izeneko txarritxo bat. Ximun mutiana da. Engraxi, nire guztokuena engraxi da. Bai, da txistorriak, berez Nafarroatik dator, ez da? Bai. Osa, berez, gero lodosan deitzen jako birika. Ze txerrixen birikekin itxen da, eta berazan, holan deitzen jako. Meia beti itxen da, txerri soberakinekin, eta lehen itxen zan San Martin egunean azaruan, itxen zan olako txerrixan ilketia, horregatxik esaten da esamolde hori a todo cerdo le llega su San Martin, eta hortan soberatzen ziren
txerriki guztixak, bildu, eta Santa Masetan saltzen ziren, hilabete terdi berandu hau. Eta hortik dator berez tradizioa txistorria jateko Santo Tomasetan. Ez da urte guztian zehar jango lukete, lasai asko, eta gaur egun egia da urte guztian zehar dago. Eta, azkenean, txorixo bat bezala, baina pixkat, gordinagoa esan dezagun. Izaten da, holan, luziagoa da finagoa, ez? Bai, finagoa, eta gero... Begibistan behintzat hori da... Bai, eta gero, eta barrutik gutxiago egin da dagoela, nahi dut esan. Bai, freskuagoa da. Freskuagoa, hori da. Bai, gotela, 24 orduz, kosinatzen da 2-8 gradutara, gutxi gora bera. Hemen geratzen den urra hau, sukalde askotan, jatetxe askotan, iten dute ura hemen geratu da pixkat, urra hau, hemen bero daudelako, baina ondo zurituko banitun, ur honekin, jatetxe askotan asko egiten dutena, gero, goma xantanakin, erolako lodigarri batekin loditu, badaude lodigarriak, eta da, azkenean, zaporeik ez dio ematen ezer, eta olako krema, piper morroa, zapore zoragarria dukan krema bat egiten da. Eta horrekin, patata pure bat oinarrian, gero, arrautza bat esaten duna hori, temperatura basuan gainean, ikusgarri geratzen da, eta ur hori baliatu egin behar da, nik uste dut, dala altxor bat, piperretatik, zuritzetik geratzen, ateatzen den ur hori. Nik hemen, olean daukat, ez dut erabiliko esarteko. Olixuakin eta ospinakin nazteko da holan entzalada batei botatzeko piper morruekin daroiena, bai, ez? Azkenean agutu hau zapore hori. Hori da. Zapore ikusgarria. Eta hemen piperrak guk erdi gordini dauzkagu. Horrek zeratik kozinatu behar ditu. Segun labean bakarrik eman diguna da golpe gogor bat, eta golpe horrekin diena da azala zuritzeko errestu indigu, errestu, eta eta gure eskuak, atzamarrak erre, baina bestela gero kozinatu beharra badago. Egingo da nabitu, ja, erre nahiz neikua, ez daukago horik, erretzen jarraitzeko, nik uste dut, gaina, horrekin nahiko. Gure gaurko rezetarako neikua daukat hauekin, pixkat garbitu. Da, osten dienean bukatuko zuestiok. Bai. Eta jungo naiz, hemen zuestitzen baratxuri pixkatekin hor daukadana, Ze gaur piper morruak behedu bakarrik, hor zenbat gramo egongo diet txistorranak. Berregun edo? Berrogeita mar, 300. Berreunda piko izango du, ez txistorra? Berreunda berrogeita mar edo. Bakitzu zenbat jaten dan Santo Tomas egunean? Bota, bertxua. 10.000 kilo txistorra jaten da Euskal Herrixan, abenduak 21. Santo Tomas guztietan, 10.000 kilo? Bai, gutxi pentsatu edo asko. Ez dakit. Eski zaila da kalkulatzeko nire bai. Claro, nik ez dakit. Pentsatu duzu, asko da, baina, azkenian, esan dugu ez, Donostin, Bilbon, Arrasaten, Leketixon, Zaldibarren ospatzen dan jai bat izaten bada, ez da asko, ez? Bai, eta Patri, eta jendeak gaurko eguna delako bakarrik, etxean bertan, naiz eta ez joan toki horietan, esan gaur, arate egira joan, eta txistorra jango. Txistorra eta etxean txistorra jango. Bazkenean txorienen indogun bezala, ez? Naiz eta gaur ez egone jaixetan, Santa Tomas lehenko gunean esan zinun, ez? Mahoma espagoia mendira edo mendi hori. Gu espagoia Santa Masetara, Santa Masak etorriko dit txorienera, da hemen ingo txistorrakin zehose. Piperra normalen eskuarekin mozten dira, beti, nire etxean beti eskuarekin, baina labanekin inalda eta telebistan polita beratzen da holan ikustea. Ze ondo manejatzen duen labana. Batez be, erretzen badabe, igual, hobetu da labanekin itxi. Bai, eta pixkat hemen lan iten dugula justifikatzeko, lan iten dugula justifikatzeko. Eskulanak bai. Hori. Lanari, Eta lan artistikoa gero eta estimatu da, eta gero eta hobeto ikusia dira, holan eskuekin lan iten duten jende abila eta terrebea. Eta gero eta gutxiago dago, lehen garai batean asko zegoen, baina gaur egun ja... Gaur egun Santa Masetako ferixatan eta olako artista ferixatan eta egoten dienak, eta baina geroz eta gutxiago. Gentia ja, ez dakit, pazientzirik ez, zenbat eta zenbat tradizio ari dira nolan galtzen. Horrek ikusten dituzunean arotzak eta negurra lantzen eta ez dakit, zestapuntak egiten dituztenak, ero pelotak eskuzkoak eta olako ofizio batzuk galtzen ari dira, egia da, etemen batzutan, goizeko zazpidetan da, hori guraso gareno bakigu, botatzen dituzte olako programatzu lehengoak, aspaldikoak, lehengo ogibideenak eta batzuk, otzarak eta egiten dituztenak, eta hori galtzen ari da. Hori dana galtzen ari da. Apena da, baina
Pena da, baina horretarako balden esan dozuna, ez? Ba, horako felixetara joan eta dendatara da bai egoten badie, da erosi. Ez bakarrik ikusi da argazkixatara lagunantzako, baizik eta, bueno, ba, hori, erosi aldo zuen enean. Urra hauez bota, ze hemen oin, olioarekin naztuko da, eta horrelako, Pil-pil bat ingo, ez? Pil-pil gozo bat ingo du. Uz dezagun hau hemen, pixkat, zuestitzen, 10 bat minutu, eta gero, olioa bero. Frejitu, txistorra, frejitu, arrautza, frejitu... Dana frejitu? Frejitu, kontua. Ta dana jan. Dana jan. Patri, gauza bat ingo. Ja, ez que usain honekin da. Ez, Patri, nik aldatu ingo neke bitu. Hartu txistorra jaten hasiko gara, ogia badauko gogor, alese ikarri du. Alese kondo zaintzen dozko, Bai. Ez que hau ogi bari bebe jatie pekatua da, Bai, baina egingo du errezeta dana, o ez? Ze bada? Lehena basteko jaten gozia, nibe gozia daukat. Ba, venga, ez zaitxe, bai. Bueno, ezerrez, txistorra, frigitu dugu olio tanta batekin, berotu hor frigitu aldi on bat, gure piperrak, daude, honi, bueno, gero eta denbora gehiago gutzi, hobeto. Eta patatak, hoxe, ja, lehen, inditu dana da, zuestitu, erdi erregozi inditut, barrutik egozita daude. Eta oin, berotu eder bat, hemen oliba olio beroarekin, eta oin bardinena, hoxe, kanpotik bukatu egiten. Oinarrian patata jarriko dugu, gero, orduan esan dugu, patatak, piperrak, txistorra, arrautzak, azkena. Bai, venga. Ondo pentsatak. Oso ondo, nagusi, orduan, bale. Eta hauei gatza gota bernien esan duzu? Bai. Ez dakit? Antzati bai ezaten da baita. Atara, bota, aginduak jaso, bai. Baina hauek, ni pixka gehiago gorritze gustatzen dira. Gero bakitzu berakatzak gorde hori sutzako. Hori nietzako. Hori beti, Hori zigorren gozokia, beti hemen txorienen berakatza frigitxutxien dugun bakoitzen, gero berak jaten dau. Prau duzu honek, ospinetan eta etorten dien berakatzak, niri hori pila gustaten jat, eta nik Bilboko Merkado da Riberen eta eroste ditut hor olibak eta piparrak eta olako gauzak ospinetan datozenak, eta tipuak esan zuztan behin, hartu izu berakatzak danik, berakatzak zeholan, zuzenian, esan bai, ez dauka holan berakatz zapore astuna, eta proba honen da, oso zapore fina benetan. Ez da berakatz bat jatea moduan. Ez dauka zer ikusirik, benetan. Ez, oso fina eratzen da. Bueno, bagoan montatzen, patatak, piperrak. Zego xua. Hau orduan, segun hori, aparte, batzuk esango zuten, ni patatak isinatean, piperra beste batean. Ez horako plater kombinatu bat bezala da, gero zuko hori berorrek montatzia. Nik naixa dotolan. Bai, holen. Jarri. Gero argazkirak gustakitzela nibiko garen, baina, bueno. Ez argazkirik, honen argazkirik ez dau. Ez, Alberto, ez da argazkirik, ez dolan itxenu. Gero, oliba olio berdinen ez, aprobitxan ingo. Eta horrela biliko, noski. A ber, ez que honek bilurra emato, ez da, honek oskola beba eukiko da igual gogorra hua. Karri burua. Ez du pentsa, ez dakit. Bai. Bai, ez? Bai. A ver. ¡Hala! Arrautza! Hemen, sartu da, oskol zati bat. Eta pasatzen ez. Zerako gorrinkoa. Arrautza! Hiru jarri jo, baina nik uste du birekin eikoa izango gala, ekipo? Jarri irukin, jarri. Bai, zera! Zure edo zugero etxe ere batia irugarrena. Arrautza! Zego xua. Txof. Au! Beti erre behar da norbait patatakin. Ero arrautzakin, pare. Bat. Oitxo, apurtu aio, oitxo, jungo da. Hemen barzaio gogokin. Venga. Bai. Bat, bi. Eta. Injarri, bida, Zuko bat. Ezin injarrik abere, txaleko apurtu begatzun. Habe, bai, oskola tarajatzen. Ba, hori kurruskari gongo da, patre, holan nahi nuen. Hau nahi zen, Alberto entzagozan, hori. Zorionak, atzo zer, opari esposatzen zen ikon? Pila bat. Bai. La jendeak idatzi etzun, telebistan ekusai jo, zorionak biela. Oparixa asteburuan inauen, ze Parixen egonaz Rosabian kontzertuan.
Berez, bueno, oparixa aurretik egon da, urte betetzean aurretik. Bidaliko zut argazki bat. Bueno, azkenengo arrautza, itxasketan ari zait, eta, holan gehatzen da. Piperrautz pixka gainetik, eta hemen daude txorieneko antzar, arrautza, apurtuak, piper morroekin eta txistorrarekin. Gora Santamasak. Gora Santamasak. Flipa, A ber... Sardexakin edo ataizu gisa, apur bat gorringo apurtzeko eta... Orduen, oi, hau, holan apurtu. Bikoititxezako gorringoa, hola! Segona... Hori da munduko saltzarik gozuena. Arrautzan gorringoena. Bueno, esan zure bikoteia, berzei zutze. Baina hori aldotin olan bikotean da, jatze gustatzen dananetako, zelako penia deni. Sakrifikatuko nahi nizu gati lasai. Ze gaizki! Bueno, ogixa prest, sardeskia prest. Hartukot, danetatik apurtxo bat. Patri, nik ideia, beti ideia. Bigarren errezeta ingo du, ero 15 minutu pasatuko ditu hemen hitz egiten. Hau jaten. Nire gatxik bigarrena, baina bigarren errezeta egin bidegunez, segitxon gatoz, beste txistorra batekin. Bueno, pentsetan duzue brometan ibiltzen garela, eta baina ikusten duzue errezeta batetik bestera gauzak aldatzen dugunean, ze geratzen dan. Dau bakarrik zigor izan da gainera. Ez da inobez eman ez ebez. Zigor egon da horratzen galdian jasotzen gauzak, eta etorri danean hau aurkitu dauta. Bueno. Zarie, benetan. Bagizu lantaldeaz eskatu digun, ez? Lantaldeak hemen egoten da, eta ero batzutan informatibotara. Urtarrian zeitik aurrera informatibotara, ze? Bai ez. Ja, 2023ko proposamenak eta. Zu hemen geratu zara, Patri, ni agona zanatzen, itxin nirean buru bat. Barkatu. Bueno, a ver, zer eta persatu arrazo, Patri, kontatu guzu, txistorrarekin doa, baina segia. Mokadutxoak. Ostorea, galepera arrautzak, eta arrautz bat bide dugu, ze inbide ditugu txistorra mokadutxuak. Vale. Orduan, zelan inbideu hau? Lehengo txistorra ostoriakin bildu eta 4-5 sentimetroko zatitan moztukau. Arrautza bat nahaztu da horrekin ostoria margotu eta 10 minutu zerreko itxugu 180 gradutara. Bitartean galepera arrautzak frigitzuko itxugu eta gero txistorra mokadutxo bakoitzan gainean arrautza bat jarri, eta listo. Errezta labura bat txistoriak be bai. Oso, no? Ba, joango ga. Gaur falda zitzaigun egitea, postre moduan ero, eta oso eratzen da baita, Zein? Limoi limoi eta sagardo irabiaki bat. Baitu. Honek... Txampanakin eta itxendan normalian, jabonetan eta. Hartzen duzu limoi izoski bat, sagardo gotatzen diozu, irabia gaiuarekin edo adaska batekin ondo nahasi, eta oso goxua eratzen da. Eta sagardoarekin baita. Horren aukera daukazu, Zango da golpestalde. Zu jarraitxu jaten, bai. Etxu, hau neurtuko? Benetan, Patri, gaina jendeak aldea hori iten zuen. Antxarran arrautzak, oioan arrautzen zapore berdina dauka. Nik ez dien nabaritzen. Oso krematxua da, baina lantaldekoak gaundiak jaten egon dien bitartean, olako filosofatzen ibili dira holan. Ez que horregatzi zabizen da, estatzen basena izabien horrek, bazkenian ez horrek ikutuak da eman. Bitxu, hemen dauko txistorria luzia da, ostoria da. Orduan joango gara, biltzen. Gozoki bat eitzen moruen da joango gara. Ostorian biltzen, paperiakin bebai, erabili geike. Labia egun da laro gehiak. Labia egun da laro gehi, bai. Bueno, hau, neko garbia da, ez? Ogia bukatu zait, bestela jarraik garbituko nuke beto, Bueno, zuk ondo tragau izu ondo, ondo ibili, gero hau usten dutzu de bai, gure bezu jan, holan. Neko, ni nase oso... Ez que txokolatia falta gatzu. Naiz oso txin, ni arrautza salia bai, ni arrautzak jango nik uske, every day, egunero. Egunero, ingo bolako bilkaritxuak, azkenien da ostoria eta txistorria edo txorixua. Da jarriko itxugu, hemen, bitartian, joango zara arrautzau. Irabiatzen gara margotzeko. Hori da. Bueno, zahardoa aipatu zeratik, erregea, txistorra bada, egunen eta txerrikiak eta barazkiak eta noski. Txistorra erregina da, erregia sagardaua. Eta sagardaua baita, noski, litroak eta litroak eraten dira,
Bai, ez? gaurko Esan dugu, egunez, eta 10.000 kilo txistra, baina zenbat litro sagardo erango dien gaur? auskalo. Eta aurten, bueno, sagardo ekoizlek esan dute, aurtengo usta oso txarra izan da, sagarra oso gutxi egon da. Eta bakizue, horre, botillak eta ezberdintzeko garaian, euskal sagardoa izateko, Euskal Herrian jasotako sagarrak indin beharra izaten da sagardo hori, eta aurten ia sagarrik ez da egon Euskal Herrian. Orduan, oso sagardo gutxi eginda, baina lasai, euskal sagardoa erateko aukera izan duzue, ze sagardo gehienek iazko sagardoa kupeletan baseukaten. Sagardo hori zoragarri dago, enbotillatu egin dute, eta hori erango duzue. Da gero zuk esaten duzun moduan, zure aman errege sagarrak bezala. Gutxi atara die, baina eta atara dienak oso onak. Aurten, baina, esate izut, aurten oso gutxi, oso gutxi benetan, baina, behintzat, iazkoa badaukate, eta enbotillatzeko aukera izan dute iazkoa, euskal sagardo moduan, sagardoa izango da, lasai, jungo zaretela sagardo tegitara, kupeletan sagardo daungo da, sagardo oso ona, baina, esan dako, euskal sagardo moduan izateko euskal sagarrekin behar da, eta aurten kanpotik sagarra asko ekarri behar izan dute, sagardo tegi garaia danean, zuei sagardoa eman ahal izateko. Gau, sagardo litruak eraten badie, imaginau, urtarrietik apirilera, zenbat litro eraten dien Gipuzkoa aldian batez be. Hor, zenbaki bat eman zuten, Patri, bai? Eta jendeak uste du, txotxe garaian, sagardo pila bat eraten dara, eta bai, eraten da, baina ekoizten den guztitik 130 besterik ez da txotxekoa. Bai? Beste gehiena... Pentsatzen nagoen igual 100 erdixa ero, izango zala. Eta 30 eta ez dakit igual agian gutxiago ez den, Eta gehiena enbotellatuta saltzen da, zorionez, kanpora hasi gara sagardoa saltzen, ezautzen dute gure produktua hemendik kanpo, eta, produktu ona eta gaina, gauza dien moduan, prezioz ere, prezio onean. Sagardoa, euskal sagardoa prezio onean erateko aukera dago, eta aldea dago, gure sagardoa, eno esaten, baina ondoko beste sagardo horiekin konparatzea. Zigor, hau, labera doia. Hemen baukotzu aukeran jartzeko sesamo hasi batzuk gainetik edo pipatxo batzuk, edo, gure zuena, nik holan sartuko ditut, simpliak, hau 10 minututan, zongo dala bian, ondala 80 gradutara. Eta arrautzak nola esan duzu gero, Patri? Frigitutak. Frigituta? Bai. Guri hemen dana gustatzen daku frigitzea bakizu. Bai. Itxura hona dauka honek pintxo honek ere, Bai, ez da txarto. Beraz, hemen joango gara, lehengo sua pizten. Zein gozu, plantxaren goituzu, ero oliotan ondo? Oliotan, bai. Eta ero plater batera atera? Bai. Ze joango da, bakoitzan gainean bat, ez? Hemen atara dut, basai. Oliotan duari oso ondo. Bai, eta niri gustatzen gatena, ikasi nauena, galepera arrautzak erosten baitxuzu, eta kraskatzen baitxuzu, hemen, igual apurtu itxen gatzu. Labanakin. Bai, orduan, laban bat izaten badozu, bai. Labanakin, holan gutxinaka apurtu. Nik itenea puntarekin, holan pixka direki. Holan, zabaltzen dozunean, baina. Bai, eta hor badago bestatzuk, hemen bai badala interesgarria batzutan galeperrenakin, aurrena katillu batera ateratzea, eta ero katillutik horra botatzea. Abitu. Eta hori arrautza frigitzeko garaian, badago jente pila, Patri, beldurra handia ematen diola arrautzak. Segia da arrautza, beldurra, olio beroa dago azpian. Eta holan urbildu behar zara. Eta haian oso beldurrakin gainetik botatzen dute eta zipristina botatzen dute. Arrautza frigitua egiteko teknika hon bada, hartu katillu batetara atera horrena, eta gero katillutik oliotara hemen. Baitu, truko hori gordetzen dut. Bai, eta, beldurra ematen dio nahi, egia da erredura ez da ona, niri etzai gustatzen, arrautza frigituen erredura, tela. Eta honek segitxuan itxen diez, azkenean txiki xadie, eta hor joango gara, gutxinaka gordetzen. Eta bien bitartean labekoa egiten, beraz, labekoa inda dauenean, arrautza frigitute izango ditugu, eta montatze besterik ez. Bala, gozen aiz. Gozen, alo! Baren, pipermorruekin errebasara ikusiko zoneken. Inbarrixak. Labatik atera berri. Bai. Igual... Sardezka batekin, ero... Bai, ez, holako. Zan ero zu jartzia, holane... Eta gero arrautza gainen. gainen. Batera binotzun, baina ikustu dut. Dotore, eta fin. Zugaldariak ez gara erretzen. Zan ez da zulen, bai. Bai, erretzen gara, Bueno, jarriko itxugu 3. 3, 4.
Hiru. Minimalist. Orduan, arrautzatxo bat, bakoitzan Eta gainean. hausulan jaten du, Patri. Ba, bero jamiko da ez dakit. Bero, bai. Oso ondo, bero eta osua Ez que hau mokauan. berez mokadutxo baten jaten da edo bin, baina ez que hau... Erreten da, orduan, igual. Bello, Patri, nik ingo duna. Agur esango dugu, hartu eurekin itzengo dugu, benetan, Kamaratik kanpo probauko, itxu, igual. Ez, probako dugu, ingo lantzuz. Ai, txoin jauz itxengako hau, txapeltxua. Erretzen da, barrautzia berretzen da, besan hau, salto ina barrautzia, Jarri zu, txistorra zure bai. gainetik. Txapela jauzekatu, txapela jarri. Hau gainen, ez. Venga, Bueno, hauek izan dira gure... txistorra Santo Tomas. mokadutxuak eta Santo Tomasak ospatzeko. Ez da unai horre jatik, Ja, baina horrek janbiot. ez- Neu Venga, jango tori. jaizu. Karri, ez, txamen. Bueno, eta honekin lagunok, bihar osteguna, txorien zuekin izangoa, horrelako errezetekin, obeekin, ero auskalo, baina oso. Hobekin saia, bihar arte.